Arratsaldeon, Joseba, Arturo naiz, Bidaurretan gaude, Etxauri barren, eta gaur gereziei buruz hitz egingo dugu. Hona hemen gerezi ondoak. Gurea esplotazio familiarra bat da, hau etortzen da gure aiton amonen aldetikan, bere garaian 3-4 mota gerezi desberdina zeuden, eta gaur hemen guk adibidez daukagu 10. Baina ibarrean landatzen dira 16 eta 18 mota desberdina. Hori zer nahi du esan, hasten dugula jasotzen ja biltzen maiatzaren erdialdera eta irauntzen dugu gutxi gora behera uztaia San Fermin arte, ia. Batzuk luzatzen dira, oraindik gehiago. Gutxi gora behera 300 gerezi ondo daukagu eta urtean, temporadan 7.000, 8.000 kilo aldera jasotzen dugu. Biltzerakoan gereziak gaude hiruanaiak eta gurasoak. Salmenta egiten dugu kooperatiba Horbalaiz bidez. Guk hemen Zuaitzen egiten dugu lehendabiziko sailkapena eta gero kooperatiban egiten dute bigarren sailkapen bat. Eta egunero jasotzen dute gerezia Ororbian. Eta handikan banatzen dute bai Iruñara, bai Donostira, Bilbora edo edozein merkatura. Han bertan kooperatiban baita egunero saltzen da, nahi duena joan, aldu joan. Gerezindoak zaintzeko lehendabiziko kontua da kimatzea. Gero baita ongarriak, ez? Ongarriak eta azkenengoz insektizida baten bat, adibidez, pulgoia eta hola tratatzeko. Hemen arazo handien daukaguna da eulitxoa, ez? Eulitxoa ezizta egiten dio eta hor jartzen du bere arrautxoak. Baita eguraldia. Euria egiten duenean gerezia zer gertatzen zaio irikitzen dela. Eta orduan saltzerakoan ez du balioz. Hemen daukagu eulitzoen trampa edo sartzen direla hemen goitikan. Behan daukaguna da konposaketa bat egiten duguna ardoarekin eta azukerarekin eta ozpinarekin. Gero eta bero gehiago, gero eta uli gehiago. Gereziak behar duten klima azkenean da euria, berdea dagoenean, eta gero eguzkia eta lehorra. Hemengo teknika azkenean da jasotzean banan-bana, ez? Edukitzea kontua eta baita edukitzea kontua botatzea saskira, eramaten dugula hemen gerriko batekin gerrira lotuta eta botatzea poliki-poliki, ez hartzea kolpea. Nahiko ahulak dira eta orduan aldira apurtu. Baita edukitzen dugu kontuan, adibidez, aurkitzen badugu bat irekita edo bat ez dela egin, botatzen dugu. Bueno, ona hemen daukazue argibili mota eta berezitasuna da bai bere tamainoa eta bai etortzen dela pizka lehenago. Nahi baduzue orain joaten gara ikustea beste gerezi mota bat ja etortzen dela jarraian. Hau da burla, desberdintasuna, ona hemen argibili, tamaina nahiko dezente, beren borra pizka luzea eta bestea ja pizka txikiago eta enborra baita txikiago. Zapore aldetikan hori ja bakoitzaren arabera, nire atsegin zai gehiago burla. Bueno, hemen nago anaiekin, Iñaki eta Richar. Kaixo, Joseba. Kaixo. Badakizu non gaude, Joseba, hemen Bidaurretan, Etxauri barren. Nahi baduzu etorri, ongi etorri izango zara, laguntzera. Aio! Agur!